Bienvenidos al principio del fin, bienvenidos a la gala de clausura del Festival de Cine de San Sebastián. Ese festival que empezó en verano, el pasado viernes, y que ya en otoño recibió a un Pedro Almodóvar que dijo aquí que en su caso era el cine o el vacío. Visto el entusiasmo estos días en las calles, en las alfombras o en las salas, podemos decir también que es este festival o el invierno. Es un privilegio estar aquí, un lugar que trae cientos de historias llegadas de todos los rincones, dispuestas a radiografiar el mundo convulso en el que vivimos. Un arte, el del cine, que nos hace más libres y nos ayuda a luchar contra quienes ven la cultura como una amenaza. Empieza ya la gala de clausura. Estamos deseando, lo confesamos, que llegue el final del verano que viene, porque eso significará volver a Donosti. Ongi etorri, bienvenidos, bienvenidas. Ongi etorri 2024ko Donostia Zinemaldiaren amaierako galara. Gurekin ditugu Itziar Ituño eta Malcom Treviño zite antzezleak. Gabon guztioi. Buenas noches. Gabon. Estetxar batekin natorkizuen. Abisatzen dizuet, amaitzear dugu Donostia Zinemaldiaren 70. edizio hau. Mañana toca volver a Bihar eguneko bizitzari heldu beharko diogu berriro, baina gutxienez, 9 egunez aukera izan dugu zinema gogotik bizitzeko. Eta urtero bezala, hiri honek zinemarekin duen konpromisua nabarmendu nahi genuke. 10.000 pertsona izan dira emanaldietan. Eunkantzesle zuzendarieko izle kritikari izan ditugu gure artean, eta guztiek ere gozatu dute gure pasiorik handienaz, zinemaz alegia. el festival ha vuelto Zinemaldia euskal zinemagintzaren erakusleio izan da urten ere, eta Latinoamerikako makina bat film izan ditugu. Hori horrela, Donostia Zinemaldia aurten ere ezinbesteko hitzordua izan da mundu zabaleko zinemasalentzat eta profesionalentzat. Hona hemen, aurtengo edizioak utzi dizkigun irudietako batzuk. Se vienen días apasionantes. There is something to talk about. Badugu zertaz hitz egin. Les femmes âgées sont souvent invisibilisées dans le cinéma. Life is a comedy. You are about to see something that you have never seen before. Muito obrigado. Absolutely wonderful to be here in one of the greatest film festivals in the world. Es uno de los proyectos que mejor me lo he pasado en mi vida. Y aquí estamos. Gora zinea eta gora zuek! Más que nunca el cine es mi vida y mi vida no tiene sentido sin el cine.
Eta ezin dugu aurrera jarraitu eskerrak eman gabe Donostia Zinemaldiaren erakundekidei, eta ezin dugu diodanean, esan nahi dut ezin dugula, haiek gabe zinezkoa balitzateke zinemaldia. Donostiako udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako Gobernuko Kultura Ministerioa. Eskertu nahi diegu. Radio Televisión Española, EITB eta Movistar Plus, eta nola ez, gure kolaboratzaile ofizialei, Audi eta Kutxabank. Eta babesletatik espektroaren beste muturrera joko dugu dirurik gabeko, xoxi gabeko jendearen gana. Urtero mundu zabaleko zinema ikasleek jaialdi honetan aurkezten dituzte lehenbiziko film laburrak. Horrez gain, haien botoek eta Albertina Karri buru duen epaimaiak erabakitzen dute Nest de Mediapro Estudio saria. Aurten, Jose Luis Jiménez Gómezen El Reinado de Antoine izan da sari horren irabazlea. Zorionak. Zorionak ikasle guztiei. Haiei guztiei esaten diet ez dakizue zer duzuen aurrez aurre. No suspende ninguna, pronto tendrá la posibilidad de presentarse a otros premios. Bai, esate baterako, industriaren sarietara Europa Latinoamerikako koprodukzio forora, garapen prozesuan dauden proiektuak finantzatzen laguntzeko. Sariek orain dela egun batzuk izan zuten gala eta ez genuen galdu nahi izan. Hona hemen laburpentxo bat. Bienvenidos al anuncio de los premios de la industria 2024. Senda, de Miquel Elanda e Igura. Y Oscar Planori. Caro Bastiano, de María Elorza. Un fuerte abrazo también a todos los compañeros de Ikusmirak. Mar de Leva. Los dos paisajes. Muchísimas gracias. Vuelvo a agradecer al Festival de San Sebastián por el apoyo que tuvo especialmente con los cineastas argentinos. El premio de la industria WIP Europa, concedido por Best Digital, Beating Pictures, Deluxe Content Service Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Video, Nefilim Producciones, No Problem Sonido, consiste en la postproducción de una película hasta un DCP subtitulado en inglés y español y su distribución en España. Thank you so much to the jury and the festival for inviting us. This means a lot to us. Thank you so much. Continuamos con el premio GEDA Platino Industria al Mejor WIP Latam, otorgado por el GEDA, Sociedad de Servicios de los Productores Audiovisuales, y dotado con 30.000 euros. Sí que no me lo esperaba. Y nuevamente muchas gracias a toda la organización del festival. Premio de la industria WIP Latam, concedido por las empresas Best Digital, Deluxe Content Service Spain, Dolby Iberia, Laser Film Cine y Video, Nefilim Producciones, No Problem Sonido y Sherlock Films. Consistente en la postproducción de una película hasta un DCP subtitulado en inglés y su distribución en España. Edozein sailetan parte hartzen duten Iberoamerikako film guztien artean, zinemaldiak bereziki nabarmendu nahi ditu giza garapenari, pobrezia desagerrarazteari eta giza eskubideak erabat betetzeari ekarpenak egiten dizkioten proiektuak. Ordu terdiz entretenitzea gutxi balitz, Espainiako lankidetza sariarekin gainera. Helburu gisa harturik beti ere obra saridunari bultzada bat ematea banatzeko eta merkaturatzeko saria emateko. Gurekin dugu Santiago Herrero, amigo, Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrolloko kidea. Gabon. Adiskide ugari ditut, bai begira Cayetana badaketa adizaudela narkotrafikoaren ondorioak selatzen dituelako kutsu romantikorik eman gabe, etaren biktimak batez ere indarkeriaren ondoriozko mezurtzak humanizatuta. Eta hezkuntza defendatzen duelako berdintasuna eta askatasuna sortzen duen giza eskubidea baita bizitzaren etapa guztietan era unibertsal eta publiko batez bermatu beharrekoa. Espainiako lankidetza saria
Astrid Rondero eta Fernanda Valadezen Sujo filmarentza da. Recoge el premio su codirectora y co-guionista Fernanda Valadez. Eskerrik asko, Donostiara itzultzea guretzat etxera itzultzea bezala da. Hemen hasi ziren gure karrerak. Pluralean hitz egiten dut bi zuzendari garelako, Astridek ezin izan da etorri, baina hemen nago proiektu baten ordez, film baten ordez. Mexikon 20 urte daramagu krisi humanitario batean, indarkeria krisi batean, milaka haur umezurtz utzi dituenak. Eta egoera horrek arreta gutxierak hartzen du. 300.000 eta milioi bat ume artean daude umezurtz. Zinemak ezin du errealitatea aldatu, baina elkarrezketa bat sor dezake. Eta guretzat film hau elkarrezketa hori da, eta maitasun gutun bat. Orain 18 urte, Radio Televisión Españolak, zinemaldiaren babesle ofizialak, sari bat sortu zuen, edizio bakoitzean emakumeen errealitatea esparru guztietan jorratzen duten filmetarako. Aurten 6 film lehiatzen dira beste begirada saria eskuratzeko, guztiek eraskotako gaiak jorratzen dituzte genero ikuspegia kontuan harturik, eta emakumezkoak zein gizonezkoek zuzenduak, antzeztuak edo idatziak izan daitezke. Epaimahaikideek entregatuko dute, eta hauek dira Elena Sánchez Caballero eta Paz Lázaro. Gabon. Epaimahaiak erabaki du aipamen berezia ematea Laura Carreiraren Unfalling filmari. Joana Santosek maisuki interpretaturiko hutsune existentzialaren ikuspegi gordinagatik. Saria jasoko du Ramiro Nedo. Beste begirada saria opera prima bikain batentza da. Filmak Mumbaiko 3 emakume belaunaldi maisutasunez erretratatzen ditu. Izugarri harritu gaitu, kameren erabilerak pertsonaiei dimentsio sakona ematen baitie. Paiar Kapadiak interpretazioaren eta gidoiaren arteko oreka lortzen du, begirada pertsonal batez lortu ere. Radio Televisión Española beste begirada saria Paiar Kapadiaren All We Imagine Slide filmarentzat da. Saria jasotzeko gurekin dugu Ramiro Ledo filmaren banatzailea. Buenas noches, Arratsaldeon. Gabon, denoi, eskerrik asko zinemaldiari firma hautatzeagatik eta epaimahaiari saritzeagatik. Mila esker ere epaileen izenean, zuzendariaren izenean izan da hemen egon. Bi hitz esango dizkizuet berari buruz, indiarra da 36 urteko zuzendaria, eta bera da lehen zuzendari emakumezkoak Kanen parte hartu duna aurten. Eta gainera, zinemaldiko sari handia jaso duenez bera da Kango zinemaldian bere lehen bi filmekin irabazi duen lehen emakumea. Beraz, eskerrik asko sariagatik, Radio Televisión Españolari ere bai, espero ezagun jende askok ikusiko duela. Zineman estrenatzeaz gainera abenduaren 13an estrenatuko dugu, eta honek lagunduko du biderkatzen telebistan izan dezakeen publikoa, beraz eskerrik asko, eta gozatu ikusten duzuenean. Joan den ediziotik Eusko Label sariek beste behin ere erakutsi dute edozein sortzailearen esku dauela zinema.
Aurkezturiko lan guztiak telefono mugikorrarekin eginak dira, eta ez dute 3 minutu baino gehiago irauten. Gainera, film laburrek gertuko produktuak babestu behar dituzte, eta jasangarritasuna ezagutarazi behar dute nekazaritzaren, abeltzaintzaren eta arantzaren munduan. Oraindik bada segundoren bat sorbatu zaien parte hartzailerik Eusko Jaurlaritzaren ekonomia garapen jasangarritasun eta ingurumen sailaren hazi enpresa publikoaren izena, gurekin Maite Retolaza eta Roberto Ruiz Txefa. Gabon guztioi, Euskolabel sariaren bigarren sariarekin hasiko gera. Belaunaldien arteko erreleboaz hitz egiten du, eta tradizioa eta balioak transmititzen ditu. Jatorria eta emakumearen erantzukizuna aitortu eta gure bertako produktuak balioan jartzen ditu. Bigarren sari hau, Euskolabel saria, Jon Martija Leundaren kilometro 0. Saria jasotzeko gurekin dugu filmaren... Saria jasotzeko gurekin dugu filmaren zuzendari den Jon Martija. Hemen bakarrik nago, baina ekimen hau aurrera ateratzeko bidelagun oso jatorrak izan ditut. Alde batetik, nire lehengusua den Ikasio eta bere emaztea Lourdes. Iturralde baserrikoak, Tolosako baserrikoak, hemen dugu. Tolosako babarruna ere, hemen galan egon bartzuen. Baita ere, hortxe Laura Rodríguez Bauza irudiari kolorea ematen eta Xavier Zeberioren musika ekarpen izugarria izan da. Nere Aguado, ekoizpen lanetan, bera da nere bizitzako ekoizlea, eta eskerrak eman nahi nieke, bai zinemaldiari, bai Euskolabeli, baita ere epaimaikidei aukera hau emateagatik. Porque a todos nos gusta denoi gustatzen zaigu lechoa. Jatea, tomatea, gazta, babarrunak indiabak ere bai, noski. Baina gustatzen zaigu ere soroak zenditu ikustea, basoak ere bai. Eta hori guztia baserritarrik gabe ez litzateke posible. Horregatik, jar dezagun balioan egiten duten lana eta zain dezagun sektore hori. Bestela produktua galtzeaz gainera, paisaia galtzeaz gainera, mundu hori galtzen badugu, nortasuna ere galduko dugu. Arratsaldeon, buenas tardes, me toca a mí. Arratsaldeon, niri dagoki lehen sari hau ematea sukaldari eta txef naizen aldetik. Euskal gastronomia ordezkatzeko zentzu zabalenean. Eta Euskolabel lehen saria etorkizuna hitz egiten duen film hor batentza da, belaunaldiaren txandakatzeaz eta baita ere salmentaren eta ekoizpenaren kudeaketa ere puntu sozioekonomikotik Euskolabel lehen saria Borja de Agüeroren Las Guardianas mikrofilm laburrarentza da. Saria jasotzeko gurekin dugu Borja de Agüero. Hau, benetan momentu sinestezina da bihotz-bihotzez, eskerrik asko. Eta Euskolabel sariak lehen gaiak bat ditu izpide, kulinari zinema sailak berrez lehen gai horren elaborazioari erreparatzen dio. Zerbaitegatik gaude Euskadi mundu zabaleko referentzia gastronomikoan. Eta enbidia ematen du, enbidia handia gainera. Sail honetan ikusle hutsarekin gozea pizten duten filmaek parte hartzen dute. Hori dela eta zinemaldiak eta Basque Culinary Centerrek zenbait jarduera antolatzen dituzte gastronomiarekin loturik. Saria entregatzeko gurekin dugu Irene Eskolar, epaimahiburua.
Gabon, buenas noches. Gabon. Es un honor Hore handia da niretzat hemen egotea, nire epaimaikideen ordezkapen gisa kulinari zinema sailean. Zuzendariaren narrazio gaitasunagatik, izan ere goi mailako sukaldaritzako menu bat sortzeko prozesuan ikusten ez den guztia helarazi digu. Talde lanaren sortzeko askatasunaren, entzutearen, nork bere gaina arriskuak hartzearen eta frustrazioari bihozberatasunez eta diskidetasunez aurre egitearen garrantzia nabarmentzen du filmak. Gastronomian bizitzan bezala jolas eta katxa baliatu behar direla gogorazteagatik. Inor bilatzen ez duena bilatzen baduzu, inor aurkitzen ez duena aurkituko duzu. Kulinari zinema saria Paco Plazaren mugaritzentza da, sinpani postre. Eta saria jasotzeko gurekin da Paco Plaza zuzendaria Andoni Luis Aduriz Txefa eta Pablo Isla ekoizlea. Gabon, buenas noches. Gabon, ilusio ikaragarria egiten dit Paco Tandonirekin egotea, Fonte Filmsen izenean proiektu zoragarria duela 2 urte hasi genuen, Carla Albeniz eta Miria Jesus Romanekin eskerrak eman dizkio zinemaldiari, epaimaiari, Movistarri, lagundu egin gaituelako kariño handiz abentura honetan. Andoni gauza askorengatik, baina batez ere zaren bezalakoa izateagatik ez bazeunden, asmatu egingo zintugun. Eta Paco maixua jakindure karagarria duelako, begirada garbi eta xaloa eta txin handi da berarekin lan egitea. Espero dut filma ikustean gozatu egingo duzuela guk ere egiten gozatu dugun bezala. Buenas noches, a mí me gustaría compartir. Gabon, gustatuko litzaidake saria talde guziarekin partekatzea, Carla, Goyo, Adrian, Unai, eta batez ere mugaritzeko talde osoarekin. Beren bihotzak ireki zizkiguten, beren sukaldeak eta trasteatzen utzi ziguten. Aztertu alizateko ze gertatzen den horrelako leku batean, leku apartonetan. Eta gainera eskerrak, Movistar Plusi, Fonte Filmsi, aukera mandiatelako filma egiteko ni normalean beldurrezko filmak egiten ditut. Eta aukera paregabe izan da, beldurrik ez duen gizon bat ezagutzeko ausarta Andonik asko erakutsi dit. Hainbat errezeta oso interesgarri. Eta batez ere, bikaintasuna beti apaltasunarekin bat atorrela, beraz eskerrik asko Andoni, eskerrik asko zuei guztioi. Bueno, muchísimas gracias por eskerrik asko laguntzeagatik, jendeak ahoa ireki dezan, baina batez ere adimena ireki dezan, eskerrik asko. Zinemaldiaren tankerako jaialdi batek eluke zentzurik izango gure zinema industria babestuko ez balu. Euskal zinemagintza alegia. Donostia zinemaldiko edozein saietan munduko estrenaildia izan duen euskal film onenari ematen zaio Irizar saria. Recibimos a la presidenta del jurado del premio Hemen dugu Irizar sariaren epaimaiburua Itziar Lazkano, aktore eta zuzendaria. Gabon, aurten Irizar sariaren epaimaiak aipamen berezia ematen dio euskal zinemari. Epaimaiak hau batez aipatu nahi du Pello Gutierrez Peñalbaren erreplikaren kalitatea eta sinesgarritasuna. Y vamos ya. Orain Euskal Zinemaren Irizar saria banatuko dugu. Filma kalitate teknikotan hartu handia du, pertsonaia unibertsal eta beharrezko bati buruzko begirada berazten du. Eta haren balioei topikoak gainditzen dituen aniztasun baten garrantzia gehitzen die. Euskal Zinemaren Irizar saria Carme Chaplin espiritu gitano filmarentzat da.
saria jasotzeko, gurekin dugu Carlos Juárez koekoizlea. Eskerrik asko, daros también las gracias. Eskerrak eman nahi dizkizuet Carmen Chaplinen izenean ere bai, Michael Chaplinen izenean ere. Hijo del genio universal. Genio unibertsalaren semea eta biloba. Baina baita ere, esan oso pozik nagoela, taldeagatik ere, gehien bat euskalduna izan da film hau egiteko orduan, arriskua ere izan da horrelako film bat egitea, hasiera batean, zerikusi gutxia duena Euskal Herriarekin, baina historia unibertsalak izan dira. Eskerrik asko. Eta orain, publikoaren lehenbiziko saria dator orain Perlak sailean aurkezturiko Europako film onenari emaniko Donostia Hiria saria. Beste behin ere eskerrak eman nahi dizkiegu filmak balioestera Donostiara etorri zareten ikusle guztioi. Milaka pertsonako epaimaila da, beraz, hobe izango duzue emaitzarekin eskejatu. Saria emateko, hona hemen, Álvaro Cervantes aktorea. Gabón, el premio del público Ciudad de Donostia, San Sebastián. Donostia, Europako film onenaren Donostia Hiria saria, Mohamed Rasulufen, The Seed of the Sacred Fig filmarentzat da saria jasotzeko. Gurekin dira Zahara Rostami filmaren antzeslea eta Alex Lafuente banatzailea. Gabon, eskerrik asko zinemaldiari eta bere lantalde zoragarriari, bitimeko taldeari eta baita ere Donostiako publikoari, harrera abegitsua egin otelako film honi, nirekin dago protagonista, hementxe dago Zahara Rostami, eskerrik asko. سلام به همگی. خیلی دریافت چنین جایزه‌ای برای گروه ما ارزشمنده. ما این فیلم رو در ایران در شرایط خیلی سخت و با محدودیت‌های خیلی زیاد ساختیم و اینکه الان مورد توجه مخاطبا قرار گرفته خیلی خوشحال کننده است و چه جایزه‌ای با ارزش‌تر از این. Kaixo denoi Donostiari oso pozik nago, gure filmak sari ospetsu hau irabazi duelako, beste film garrantzitsuen artean. Bereziki sari hau publikoaren gantik datorrelako, eta horrek egiten du are eta garrantzitsuago. این فیلم نتیجه زحمات سرسخت یک گروهه که جاشون خیلی خالیه. بدون زحمات اونا این فیلم به نتیجه نمی‌رسید و تشکر ویژه‌ای دارم از پخش کننده فیلم بیتیم پیکچرز، خیلی ازشون ممنونم. También me alegro mucho baita ere pozik de nago, la película que hemos hecho guk egin dugun filma, horrenbesteko ahalegina eskatu diguna, eta Iranen izan ditugun muga guztiekin, pozik gaude, jendeak estimatu duelako, eta Betan Pictures ere mila esker. سباستین خیلی شهر زیباییه. من امروز اومدم و فردا باید برگردم. خیلی آدمای زیبایی داره و خیلی شهر زیباییه. امیدوارم در یک زمان مناسب‌تر بتونم برگردم و این شهر رو بگردم. خیلی ازتون ممنونم.
Donostia oso hiri ederra da, baina denbora gutxi izan dut ezagutzeko. Espero dut, laster Donostira itzuliko naizela, jendea oso atsegina delako. Eskerrik asko Donostiari. Eskerrik asko Donostia. Publikoaren botoen bidez erabaki da baita ere film onenari emandako Donostia Hiria saria. Edozein izan daiteke pelikula hauen jatorria, beti ere perlak sailean baldin badago. Horren bestez nolabaiteko aintzatespena ematen duen sari bada. Ez pelikula irabazleari bakarrik, baizik eta hiri hau bisitatu duten zinemazale guztiei ere bai sari emateko hemen dago Joaquin Furriel antzezlea. Buenas noches. Gabon. El premio del público Ciudad de Donostia Hiria Publikoaren saria Emanuel Kurkolen Por todo lo alto filmarentza da. Saria jasotzeko gurekin da filmaren zuzendari eta gidoilari Emanuel Kurkol eta Irene Muskari gidoilaria. Eskerrik asko. Saiatuko naiz laburra izaten. Oso sari garrantzitsua da guretzat. Eta oso garrantzitsua da niretzat eta filma egin duten guztientzat eta filmaren etorkizunarentzat. Ikusleak seguru ikusi dutela ze gizatasun proposatzen duen film honek eta mundu zail eta gogor honetan eta inderkeriaz betetako honetan film honetatik atera zaitezke pentsatuz dena ez dagoela galduta. Eskerrik asko lehenik eta behin zinemaldiari ore handia da hemen egotea, hautatua izatea eta gainera mila esker nire ekoizlei, sari ospetsua baita, nire banatzaileei, Karamel, Karman, eta baita ere filma egin duten guztioi nire antzezlei, Pierre Lotani, hemen uste dut hemen dagoela, nonbait, ez oso urriti bentsat, Benjamin Laverne, Sarrazike, eta denei parte hartu duten guztioi. Paper txikienetik handienera, eta noski ere Ireneri ere mila esker berarekin batera idatzi baitut filma hau, eskerrik asko eta espero dut laster ikusiko dugula elkar. Agur. Zabaltegi eta Bakarera sariak ikusentzunezkoen txoko guztiak arakatzen ditu, eta ez du egiten bereizketarik film labur zein duzen artean telesailak, ikusentzunezko instalazioak, fikzioa edo ez fikzioa. Da araurik gabea eta muga bakarra du, giza irudimenarena, eta obrak epe barruan aurkeztea. Saria emateko, ona hemen Emily Budges epaimaiburua. Aurrera. Gabon. Lehenik eta behin eskarrak eman nahi dizkiogu zinemaldiari. Jose Luis Rebordinosi, hautaketa batzorde osoari, bereziki Victor Iriarte eta Javier Martini. Eta egun hauetan zaindu gaituztenei Beatriz, Miriam eta Carlotari. Eskerrak beren filmak aurkeztu eta bederatzi egun bizigarri eta inspiratzaile hauek biziarazi zizkiguten zuzendariei. Eta eskerrik asko Zabaltegi eta Bakalera hautaketa aberats honengatik hain anitza den honi txundituta gaude egia esan. Epaimaiak epaimen berezia egitea erabaki du lan bati. Gizakin arteko elkarbizitza sortzen duten keinuei buruz zorroztasunez eta maitasunez egindako filma epaimen berezia ematea Jessica Sara Reinlanden monologo kolektibo filmarentza da.
eta bere ikuspegi zinematografikoa ausart eta biziak premiazko gai bat modu adierazgarrian transmititzea lortzen duelako. Gainera, filma osatzeko moduak aldi berean poetiko eta basatia den mundu bat sortzeko aukera ematen duelako. Eta horrek ziurrenek oso botere txutagoan garri bihurtzen duelako 2024 zabaltegi tabakalera saria, Dea Kulumbegasbiliren April filmarentza da. Eta saria jasotzeko, berriz, gurekin dira filmaren bi ekoizle Alexandra Rossi eta Francesco Melzi. Mezu bat dut gure zuzendariaren aldetik, eskerrak eman nahi diot Jose Luis Rebordinasi, Victor eta nire talde guztiari, zinemaldi hau ospakizun bat egiten dutelako, eskerrik asko gainera epaimahaiari eta noski Donostiari eta bere zinemaldiari leku preziatua baita niretzat ez bakarrik nire filma aitortua izan zelako sari batekin, baizik eta gainera Donostian zinemaldian hilabeteak pasatu ditut lanean beste film bat prestatzen. Hori pandemiaren itxialdi bitartean, baina azkenean lan gogorra egin ondoren arnaz hartu ahal izan nuen eta nire filma aurkeztu beste zuzendari batzuekin batera beraz aretoan eserita egon nintzen nire filma ikusi ahal izan nuen, baina baita ere beste film zoragarri batzuek ere. Parte nintzela sentitu nuen, zinemaren magiaren parte. Zinemaldi honek utzi dit etxean sentitzen, izugarri gustatzen zait zinemaldi honetako publikoa. Eta espero dut laizter ikusiko zaituzte dela denok. Eskerrik asko sari honengatik asko esan nahi du niretzat. Eskerrik asko gure filma estimatzeagatik Georgiari eginduko tributua oinez ez betetako mundua, baina ederra dena aldi berean. Eskerrik asko maitasun agorrezin honengatik. Jarraian Horizonte saria banatuko dugu, Latinoamerikako produkzioari eskainia. Aurtengo edizioan, hainbat herrialdetako filmak aurkeztu ditugu. Argentina, Mexiko, Peru, Panama, Chile, Venezuela, Kolombia eta Brasil. Sail honek ospetsu bihurtzen ditu zinemagileak, talentu berriak ezagutarazten ditu eta Latinoamerikako errealitate eta sentsibilitatea gerturatzen gaitu. Saria entregatzeko gure artean dugu Fernando Lima epaimahai burua. Buenas noches. Gabon, eskerrik asko lehenik eta behin Donostiari eta zorionak zinemaldi zoragarri honengatik. Epaimahaiaren izenean irakurri egingo du zergatik eman dugun Horizonte saria. Arriskuak hartzeko duen kombinazio eta askatasunagatik. Narrazioaren aldetik mutantea eta harrigarria den deriba batean. Bilaketa formal eta estetikoagatik pasioz eta originaltasunez gurutzatzen baititu zenbait genero. Bere arauak zuzenduriko unibertso bat sortzeko eta bersortzeko duen moduagatik, gero zalantzan jartzeko. Habitatzen duten izaki ahazte zinengatik, haiei esker egiaztatzen baitugu, naturalismotik aldentzeak ez duela eragozten bizitza propioa duten pertsonaiak sortzea. Errealitatearen edo errealitate posible baten berri ematen dutenak, ezpaitie beldurri gehiagikerie eta umoreari bidaia bati ekiteko zeinak aldi berean identitatea erekitzeari buruz arakatzen baitu. Talentuz eta sentsibilitatez erakusten baitu, askatasuna eta edertasuna, aniztasuna eta konpromisoa, hobeto azaltzen direla ekintzekin hitzekin baino. Horregatik Horizonte saria, el jokeirentzat da Luis Ortegarena. Eta saria jasotzeko berriz, gurekin da filmeko protagonistetako bat, Nahuel Pérez Bizkaiar dantzazlea. Gabón, Donosti, buenas noches.
Gabon, eskerrik asko aitortza handionengatik, eta baita ere gure zinema aitortzeagatik eskerrik asko zinemaldiari, epaimahaiari, publikoari, besoak zabalek hartu gaituelako, beti maitasunez hartzen gaitu. Ni antzesle egin duten filmak bereziki batez ere Argentinan egin dituen. Eta Argentinan egin dituen filma guztiak Imkaren laguntza izan zuen. Ikusentzinezko eta Arten Institutu Nazionalen laguntza. Antzeslea naiz gure herrian fantasian sinesten dugulako, eta egiturak sortu zirelako fantasia horiek gauzatu alizateko. Zinemaren legea esate baterako. Zuetako asko jakingo duzuen bezala, eta errepikatu egin behar da, gaur egungo Argentinako gobernua tematuta dago, suntxipen plan bat aurrera eramatean. Eta horregatik ere kultura nazionala eta Argentinako zinema suntxitu nahi du, oso militanteak direla esaten dute, askatasunaren alde egiten dutela, baina autoiruzu horren atzean eta gorroto horren atzean ez dago inolako askatasunik besterik gabe, bakardade handi badago. Saiatuko dira, baina ez gaituzte suntsituko. Eta gure oroimena, gure memoria ez dugu ezabatuko, ez da gure etorkizuna ere. Eta jakin ezazuen, elkartzeak maitasuna eragiten digula, elkarri laguntzeko gure herrialdean filmak egiteko, eta beti askoz ere indartsuagoa izango da gaitzespena baino. Gora Argentinako zinema, gora Donostia, gora Jokei filma, eta eskerrik asko ematen diguzuen laguntza guztiagatik. Eta sari honengatik frogatu egiten du berriro Argentinako zinema, ikusi egiten dela, gustatu egiten zaiola publikoari, esportatu egiten dela eta balioa eransten duela, inbertsioak erakartzen duela eta dirua uzten duela herrialdetan. Bai, hau da begi merkantilistak dituzten entzatere, gora Palestina, libre, elkartua, anitza, ez dezagun beste alde batera begiratu. Eta Dani Fanego, que te nos escapaste un poco rápido. Pixka bat bizkori egin duzu, hemendi, baina sari hau zuretza da. Eskerrik asko. Zinemaldian, orainaldia ez ezik, etorkizuna ere saritzen dugu. Izan ere, Kutxabankek babesten du New Director saila. Zinema jaialdiak talentu berriekin duen konpromesuaren erakusle. New Directors sailak lehen edo bigarren film luzeak saritzen ditu. Eta laguntza eskaintzen du zinemagile horiek hirugarrena egitera ere iritsi daitezen. Sari emateko gurekin da Philip Bober epaimahaiburua. Gabon, good evening. The Kutxabank New Directors jury decided to Epaimahaiak erabaki du epaimen berezia ematea Anton Alvarezen La Guitarra Flamenca de Geray Cortés filmari. Kutxabank New Director saria historio bitxi eta unkegarri batentza da, non makinak harmonia perfektuan funtzionatzen duten, eta pertsonek berriz ez. Horregatik Kutxabank New Directors saria Piet Baumgartnerren Bage drama filmarentza da. Eta saria jasotzeko, gurekin da Piet Baumgartner filmaren zuzendaria. Pixatzen du, bai, Kontxo, eskerrik asko. Film txiki bat egin dugu, non irakurri inberda lerroen artean, non dena ez da zuria eta beltza pospozik nago, populismo garai hauetan, gure bezalako
film txiki bat aretoetan ikusteko aukera izatea. Sari hau gainera nire ekoizlearentza da, lan egiten utzi zidalako 10 urtean baino gehiagotan, eta adiskide bihurtu zen. Gainera berarentza da, eta nire lantalde bikainarentzat. Gainera antzezle guztientzat ere bikainak dira, eta gidoilaria ere bai gidoi bikaina idatzi baitzuen. Eta gainera Ninorentzat da, nire maitasunarentzat, nik hautatutako familiarentzat, eta baita ere queer pertsona guztientzat batzutan arraro sentitzen direnak, baina ez da zer gertatzen. Zoragarria baitira eskerrik asko epaimaiari, zinemaldiari, mil esker Donostiari, eta mil esker gurekin egon diren pertsona guztiei, horixe behar dugu orain. Eskerrik asko. Antes de pasar a los premios... Sail ofizialeko sariak banatzen hasi aurretik, edizio honetako une berezi bat gogoratu nahi dugu. Aurten gure babesa eskaini nahi izan diogu gaur egun egoera oso delikatua bizi duen zinema industria bati. Argentinako zinemagintzari. 16 film izan ditugu guztiz, edo parte batean Argentinan ekoiztuak. Eta horrez gain, beste 10 egitasmok Argentinaren partaidetza izan dute industrian. Whip latan eta ikusmira berriak zailean. Zinemaldiak munduari beste behin ere gogorarazi nahi dio, zinema, desafio eta erresistentzia ekintza bat dela kultura maitu nahi dutenen aurrean. Horixe izan da Argentinako zinemagintzaren presentzia zinemaldian. Muchísimas gracias al Festival de San Sebastián que nos recibe acá con los brazos abiertos. Zinemaldiari bere ateak zabaltzeagatik pozik eta aurten 26 film aurkeztu ditugulako zinemaldian. Eskerrik asko, zorionak eta bizitza luzea. Hurrengo edizioan ez dira 26 film izango. Seguruenik 5 edo 2 egongo dira edo bat ere ez. Latinoamerika osoarentzat eredu izan den zinema eta industria bat sustatzeko politika publikoak suntsitu dituzte. Argentinako zinemak aspalditik izan dituen lorpen izugarriak itxuragabatzen edo gutxiesten dituzte. Sentitzen dugu zerbait esateko burua altxatzen duen edo nor kondenatu egiten dutela Argentinako lagunak maite zaituzte eskerrik asko Donostia zinemaldiari. Beti den Latinoamerikako zinema babesteagatik eta batez ere Argentinako une amorragarri hauetan estatuak baztertu egin gaitu. Horregatik nazioarteko babesa gure industriari emandako besarkada gisa sentitzen dugu. Eskerrik asko guztioi Argentinako zinemari laguntzeko ekitaldi honetara etortzeagatik. Jaialdi honen ekimenak behar besteko indarra eman behar dugu zinema ez ezik kultura hausten ari diren politikei ere aurre egiteko. Zinema ez baita sarreren balio komertziara bakarrik, zinemak herrialdea hazten laguntzen die. Kulturarik gabeko herrialde bat, norabiderik gabeko herrialde bat delako. Esker. Egia esan erabateko ziurgabetasuna da, ez bakarrik kulturan eta zineman, baizik eta beste esparru batzuetan, ala nola zientzian osasunean. Adolfo Aristarainek esan zuen, ez da zinema salbatu behar, Argentina salbatu behar da. Eutsi gogor Argentinako zinema. Eutsi gogor Argentinako zinema. Eutsi gogor Argentinako zinema. Queridos amigos, lagun maiteo. No pudiendo estar lan kontuak direla eta ezina ez fisikoki horregon gustatuko litzaidakeen bezala. Baina ez duzu egin bat egiteko gonbidapen zoragarria pasatzen utzi nahi bideo honen bidez baba ere. Eskerrik asko nire lagun maitea Jose Luis Rebordinosi gonbidapenagatik asko eskertu nahi dizuet. Hau guztia, adierazpen hau besarka da hau babes hau une honetan benetan behar baitugu. Bihotzez eskertzen dizuet, eskerrik asko, eta dena oso ondo atera dadila, besarka da. Un abrazo. Eta iritsi da garaia,
Donostia Zinemaldiaren 72. edizioko sail ofizialari heltzeko. Askotariko generoak lantzen dituzten 16 film lehiatu dira Zinemaldiaren 7 sari nagusietarako. Hainbat herrialdetako zinemagileak izan ditugu. Hala nola, Txina, Frantzia, Erresuma Batua, Estatu Batuak, Txile, Argentina, Japonia, Portugal, Danimarka, Alemania, Irlanda, Italia eta Espainiakoak. Sari ofizialak entregatzeko gurekin da Zinemaldiko aurtengo epaimai ofiziala. Leila Guerreiro, Karol Escotta, Christos Nikou, Ulrich Said eta epaimaburu Jaione Kanborda. Franz Kranz ezin izan da etorri. Azken astean zehar, epaimaiak film guztiak ikusi ditu eta orduz hitz egin du haiei buruz guztiak aztertu dituzte eta balioa eman diete aurkeztutako lanen sormen lanari eta eginak teknikoari. Aurkeztutako filmetako taldeetatik isolaturik egon dira. Gaur azkenik bertan bera utzi dute erretiroa. Eta gure artean ditugu epaia emateko eta sariak banatzeko. Az gaitezen ba, gidoi onenaren epaimaiaren sariarekin. Saria banatzeko gurekin dago, Christos Nikou epaimaikidea. Hello. The jury prize for the best screenplay goes to Gidoi onenaren saria Philippe Piazza eta François Ozonentzan da, When Fall is Coming. Buenas noches, I'm not François Ozon. Kaixo, ez naiz François Ozon, baina irakurri egingo dizuet beren diskurtsoa François Ozonek bidali duena. Y me pidió que le leyera su discurso. Buenas noches, gracias, mis hermanos. Gabon? Eskerrik asko. Ez. No, it's a little joke, you know. Ez txantxa bat zen. Voy a leerles un mensaje de François Ozon. François Ozonen mezu bat irakurriko du sentitzen du zuekin ez egotea une honetan, gabonetan, baina zorionez ni naiz, hemen dago nire hotza izateko. Mila esker saria emategatik gure filmari, bi emakume adineko protagonista dituena. Normalean, ikusezinak baitira adineko emakumeak gizartean eta zineman ere bai. Beraz, eskerrik asko nire antzezle bikainengatik eta filman parte hartu duten guztiei. Hain ondo lan egiteagatik. Thank you. Eskerrik asko. Continuamos con el premio. Jarraian argazki onenaren epaimaiaren saria banatzeko Karol Escotta. Hola. Kaixo. El premio al mejor fotografía. Argazki onenaren saria Songri Piaorentzat da, Bound in Heaven filmarengatik. Eta saria jasotzeko gurekin da Zinhuo zuzendaria.
晚上好，我是代表我的摄影师朴松日来领取这个奖的。他现在身在北京，但是他的致辞已经在我的手机里了。Buenas noches. Gabon. Vengo en representación del camarógrafo que Kamarografoaren izenean nator, berak jaso du saria. 天哪 Dios mío. Ene bada. 感谢组委会的信赖，是捆绑上天堂的幸运，也是我个人的幸运。Muchas gracias al jurado. Eskerrik asko Es una suerte, epaimahaiari la película y también mía propia. nire aldetik. 虽然没能来到美丽的西班牙，但是我激动的心已经飘在了这个美好的夜晚。 Aunque no he podido venir aquí a Baina España, ezin pero mi izan naiz corazón está Espainiara aquí en etorri, esta baina gala con nire todos. bihotza zuekin dago areto 感谢 honetan. 导演和监制给了我们愉快的创作空间，更感谢倪妮迷人的表演和周游忘我的贡献。 Muchas gracias a la directora Eskerrik y a asko los- zuzendariari a la producción, a los eta productores, por darme un espacio para la ekoizleei creación. tarte bat eman didatelako También gracias a la sorme actriz Nini sortzeko por su actuación eta antzezleari fantástica ere, protagonistari, y al bere actor antzezpen Choyo bikainagatik por eta Txoio entregarse ere al antzezleari proyecto. proiektua egiteagatik. 非常幸运可以和他们一起创作出这部值得骄傲的影片，更渴望我们还能继续合作，继续在接下来的生活中创造出更值得骄傲的作品。 Ha sido una suerte poder Suerte trabajar con handia ellos en esta izan da película bereiekin lan egitea tan encantadora, film tan fantástica. honetan, Espero hain que podamos film seguir colaborando en un xarmangarria eta futuro espero dut y seguir etorkizunean ere haciendo obras elkarrekin lan dignas egingo de dugula orgullo. eta arrogoteko modua 感谢 kolanak 电影 egingo 之神 ditugula. 的关照。 Gracias por el apoyo. a la Eskerrik asko filma babesteagatik. Ondoren, taldeko interpretazio onenaren zilarrezko maskorra. Saria banatzeko, Ulrich Seidel daukagu gurekin. The Silver Shell for Best Supporting Performance. Taldeko interpretazio honenaren zilarrezko maskorra Pierre Lotinentza da, When Fall is Coming filmarengatik. Recoge el premio Pierre Lotin. Hello, I'm still not François Ozon. Kaixo, bueno, ez naiz François Ozon, badakizue. Ia ba, Y quiero agradecer a mi esposa. eskerrak Elisa Izquierdo. eman nahi dizkiot zinemaldiari. Sin la cual no estaría aquí. Porque Gainera, ella fue quien bera izan zen, hain encontró zuzen mi ere pasaporte. nire pasaportea aurkitu zuelako, ni etorriari izateko. Quiero agradecer a mis Eskerrak compañeras eman de ere Yegua, nire Helen Basson, lankidei, Helen Banson, Jodien Velasco, bere generosidad esku y zabaltasunagatik También eta entzuten quiero jakiteagatik. agradecer a nuestro Gainera, presidente de la eskerrik República asko por su gure generosidad herrialdeko y su presidenteari bere esku zabaltasunagatik. Okay. Y gracias también Eta eskerrik asko gainera. porque eres amable. Atseginak izan zaretelako nirekin. Dedico Eta este sari premio hau eskaintzen a Paul diot Watson, Paul naturalmente. Watsoni, noski. Y voilà. Eta hoixe. And thank you for the jury. Eta Thank you. eskerrik asko baita ere, epaimaikidei, eskerrik asko sari honengatik. Momento de entregar la Concha de Plata Orain, a la mejor interpretación protagonista. interpretazio nagusi honenaren La entrega zilarrezko maskorra Leila saria banatzeko Leila Guerriero. Guerriero dugu gurekin. Hola, buenas noches. Kaixo,
Gabon, interpretazio nagusi honenaren zilarrezko maskorra, Patricia López Arnaizentzat da Los Destellos filmarengatik. Patricia López Arnaiz. Gabon. Wow. Bueno, mila esker, eskerrik asko epaiei, zinemaldira. Es un honor para mí representar a la película de Los Destellos. Los Destellos ordezkatzea hemen. Realmente me encanta una de las cosas que trae, que es un recordatorio de la finitud, que por oposición no recuerda que seamos más conscientes o en lo posible del milagro de que estemos aquí ahora mismo. En los personajes que nos llegan en las películas, muchas veces, no siempre, pero muchas veces hay una especie de fenómeno entrópico que hace que sea difícil discernir cuál es tu aportación y cuál es la del resto del equipo. Por eso creo que en este premio hay un reconocimiento de muchos departamentos que han trabajado con mucha entrega y mucha sensibilidad, y que son parte de ese personaje de Isabel, de un elenco en el que hay personas que han estado allí con mucha sensibilidad, mucha entrega, mucha disposición, pero sobre todo, quien más me gustaría que estuviese aquí, quien más creo que merece estar compartiendo en la concha es Pilar Palomero, porque Pilar Palomero es una Pilar Palomero bikaina da. Lo que se ve del personaje tiene que ver realmente con un trabajo que hemos hecho juntas, y ido de su mano, confiando en ella totalmente. Y es una mujer que además yo la admiro no solo por cineasta, porque no siempre pasa, pero en este caso es una gran directora de actores y actrices. Creo que está constatado y que se puede ver que todos los personajes de sus películas tienen una humanidad y una belleza. A mí, desde luego, me llegan todos y bueno, quiero poner muy en valor su talento. Gracias a Fernando Bobaira y Del Pier, porque son nuestros productores que hacen posible este tipo de cine, que es un regalo. Loinaz Jauregui y su equipo por acompañarme con tanto cuidado, y se lo dedico con todo mi amor a mi familia adorada. Familia maiteari. Eta iritsi da zuzendari honenaren saria emateko garaia. Banatzeko gurekin dugu Carol Scotta. Zuzendari honenaren zilarrezko maskorra Equo, Laura Carreirarentzat da On Falling filmarengatik. Saria jasotzeko gurekin dago Laura Carreira. Hi everyone. Kaixo denoi, irakurri egingo dut urduri nagoelako. Eskerrak zinemaldiari, epaimaiari, sari honengatik. Jakin nuenean zuzendari zoragarri bikain hauen ondoan nagoela, pentsatu nuen, ez dut sekula irabaziko. Baina mila esker, talde osoari, ekoizlei ere bai, film hau egia bihurtzeagatik. Eta baita ere nigan sinesteagatik, baita ere nire Portugalgo familiari, adiskidei, babestu egin nautelako erabaki nuenean, zinema egin nahi nuela eta inorketzuen pentsatu burutik egin da nengoenik, beraz eskerrik asko, babesagatik. Nire lehen film luzea da. Eta beldurrez nengoen egia esan, filmak eta hasi aurretik,
gauza asko zeuden enekiena nola egin, baina pertsona oso eskuzabalekin lan egin dute eta horrek gogorak hartzen dit, zinema arte kolektiboa dela, eta horrela pixkanaka beldurra usatu nuen filmean hitz egiten dugu nola bizi garen, zenbateraino sentitzen garen bakarrik askotan, eta nola hasi behar dugun gehiago arago begiratzen gure oinazea arintzeko eta pertsona gehiago baluatu behar ditugula etekinak baino. Eta Pedro Martín Calerorentzat Ellento lanarengatik. Gurekin dugu Pedro Martín Calero bera. Muchas gracias a Donostia. Eskerrik asko Donostiari, zinemaldiari, epaimaiari sari honengatik nire lehen filma da. Mailako zinemaldi batean beraz amets bada, ezin dut sinetsi ere egin, eskerrik asko. Gainera eskerra bereziki ekoizlei, haien lanak titanikoa izan zen. Lortu baitzuten dirua, beraz, Eduardo Villanuevari, Fernanda del Nidori, besteak beste eskarra asko, Cristina Zumárraga, ere mila esker, ez dut Jose Luis Herbias ere aztu nahi. Eskerra gainera, hiru antzezle protagonistei beren eskuzabaltasunagotik, Ester Esposito, Malena Villa eta Matilde Olivier, eta baita ere talde tekniko eta artistikoari. Haiek zuzendario beha egin bain naute. Gogorarazi nahi dute Ellanto ere Argentinako film bat dela. Metraiaren erdia filmatu zen. Casting erdia argentinarra da. Baita ere ekoizleetako batzuk argentinarrak dira. Talde teknikoaren erdia ere bai Inkak finantzatu zuen. Eta Nahuel Perezen hitzak ere errepekatuko ditut, argentinari buruz, errepekatuko dituzke. Eta zinemari buruz bereziki. Eta besterik gabe, eskerrik asko zuen zinemaren parte naizela, eta saria ere Argentinarentzat dela. Eta azkenik, Ellantok gaitzat du indarkeria matxista. Eta eskerrak eman dizkiot Isabeli egin duen lanagatik, zebera gabe gidoi hau etzen posible izango. Isabel badaket hemen zaudela. Eta gai hau uste dut nagusia dela gure gizartean, beraz denak gara erantzuleak. Eskerrik asko. Edizio bakoitzean epaimaiak sari berezi bat ematen dio sail ofizialeko filmetako bati. Iritzirik baduela meriturik ura jasotzeko, haren ezaugarriak kontuan izan da, eta zine jasoko duen jakiteko gurekin dugu Leila Guerriero. Epaimaiaren sari berezia Gia Coppolaren The Last Showgirl film estatu batu arreko aktore guztientzat da. Interpretazio kalitate handiagatik, egia eta nabarduraz betea, sotiltasun eta hauzi handiz, galtzen ari den lanbide bati, amaitzen ari den mundu bati, aurre egin behar dion pertsona talde baten sentimenduetara hurbiltzen gaituena. Premio especial del jurado eta sari berezia Gia Coppolaren The Last Showgirl film estatu batuarreko talde osoarentzat da. Gurekin dira Gia Coppola eta Pamela Anderson. Eskerrik asko ohore handia da, ikaragarria, saria jasotzea. Barkamena eskatzen dizuet oso urdurinagotan. Ohorea izan da Donostiara etortzea, hiri zoragarri hau ezagutzea, eskerrak eman nahi dizkiet
denei, film honetan sinestu duten denei, eta mila esker noski nire antzezlei beren talenturik gabe ezin izango bainuen egin. Eskerrik asko, Donostia Zinemaldiari, hori handia da hemen egotea. Jamie Lee Curtis eren utxa sentitzen dugu, besteak beste. Nor gehiagoren utxa, Txine Txika, Dave Patxi, ere bai, hau denontza da. Eskerrik asko berriz ere hori handia da. Bueno, eta iritsi gara Zinemaldiaren saririk berezienera. Film honenaren urrezko maskorra. Sari horrek 100 pertsonaren lana jartzen du balioan. Kontuan izanik buru belarri lan egiten dutela istorio bat kontatzeko eta amets bat egia bihurtzeko. También es el momento de comprobar quién ha ganado la Gainera, porra que hacemos iritsi todos. daunea ikusteko zeinek irabazi duen Para entregar la concha antolatzen de dugu, oro, urtero antolatzen dugu recibimos porra, la urrezko presidenta del maskorra jurado, entregatzeko gurekin dugu Jaione Kanborda epaimai buruan. Gabón, buenas noches. Allá vamos. Aurrera. Bere ahalmen artistikoagatik, hizkuntza zinematografikoaren bidez, filmak ikusleari epaitzeko tarte zabala eskaintzen diolako. Arteak mugimendua sortzeko duen ahalmenean sinesten dugulako. Lan honek aukera ematen dugu gogoeta egiteko sorkuntza artistikoaren mugei buruz. Beldurrari eta basakeriari buruz, tradizioari eta maskulinitateari buruz besteak beste. Hori guztia dela eta epaimaiak erabaki du urrezko maskorra Albert Serraren Tardes de Soledad filmari ematea. Saria jasotzeko gurekin dira Albert Serra eta Montse Triola, Luis Ferrón, Pedro Palacios, Ricard Sales eta Joaquín Sapiro ekoizleak. Bueno, muchas gracias. Eskerrik asko. Cuando Albert vino Albert dijo, Montse, tek esan zidanean, Montse ideia bikain bat du dokumental bat egiteko, dokumental hau, eta nik esan nion benetan, eta proposatzen hasi zenean nola egin, eta nola filmatu, berriro pentsatu benetan, baina hementxe gaude, eta eta asko gustatuko litzaidake, batez ere koekoizlei eskertzea eta ekoizleen lana balioan jartzea posible egiten baitute ezinezkoa dena. Luis Ferrón, Pedro Palacios, Ricard Sales, Joaquín Sapiro, Rosa Films, Pierre-Olivier Bardin, Frantziatik, Ideal Audience, nik ez du nire buruari ez diot eskerrak emango, eta baita ere erakunde askori zinema horren zaila babesten dutelako, kasun eta IKA, ISEKA, Radio Televisión Española, Movistar Plus, TV3, Arte, Frantzian, baita ere Portugaleko Radio Televisión, eta Alberti, beti ustekabeain atxekinak ematen dizkigunak. Buenas noches. Gabon. Esta película era para salir por la puerta grande o por la enfermería. Ate haunditik edo erizain digitik ateratzekoa zen, mila esker zinemaldiari eta epaimaiari, ate haunditik ateratzen ari gara, ez genuen filma egingo, zezen plaza asko eskuzabalak izan ez balira, Maestranza, Sevilla, Bilboko plaza, baita ere eskerrak eman, ganaduzalei, baita ere parte hartu duten guzti, eta besarkada berezi bat, Pablo Aguadori, Fran Vázquez, Antonio Vázquezi,
Eta animatu mundu guztia film ikustera joan dadin, ze batzuetan ahaztu egiten zaigu, gu bizikaren mundu hau komplexua dela eta ez dela bakarrik alde edo kontra egotea. Bueno, yo se lo quiero dedicar. Bueno, nik eskaini nahi diet, filma posible egin duten guztiei, eta bereziki nire adiskidei, nire Anaia Rebei, lagunei, Juanjo, Leo, eta bereziki nire amari aurten utzi gintun, badakit zerutik babesten nagoela. Gabon, Donosti, buenas noches, bona nit. Gabon, Donostia, aprobetxatu nire aita eta semeak hemen nirekin batera daudela, eskin egiten diet saria nire amari ere bai. Te estimo. Maite zaitut. Bueno, buenas noches a todos. Gabon denoi, eskerrik asko. Nik eskerrak eman nahi dizkiote Paimaiari, estimatu eta maite dudan pertsonak dira hori handia da bereien eskutate jasotzea. Gainera zinemaldiari eskerrak filma hautatu dutelako, historia hau aspalditik dator eta berari buruz hitz egiten gero emakoitzean animatu egiten nintzen, ea gustukoa izango zen, eta agian hemen erakutsi nahiko nukela aurrera eginez gero eta horrela gertatu da. Beraz, eskerrak eman nahi diet lagundu dieten pertsona guztiei, lantaldeari noski, batez ere irudi eta soinua landu dutenei filma ikusi baduzue, badaude jende asko parte hartu du oso muntaia lan neketsua izan da, eta baita ere protagonistei noski. Nire ikuspegitik interesgarria izan dela, nauze intimitate horretara hurbiltzea oso, bakana den pertsona batzuen gana hurbiltzea, privilegio izan da horea. Eta gainera eskerrak eman behar zaie, sarbidea eman didatelako, irekita egon direlako beti. Ematen zuen, han ez dion dela. Kuadrilei, espatei, baita ere, beti ere parte izan diren guztiei, eta gainera baduelako bere alde genuino hori. Ezin dena aurkitu beste film batzuetan. Beraz, gainera egile zinema denean, ausarta denean, eta horrela saia gaitezke edozein gaira hurbiltzen. Eskerrik asko eta besarkada bat denei. Urrezko maskorra entregatuta, Donostia zinemaldiaren beste kapitulo bat idatzi berri dugu. 72. Baita zinemaren historiako beste kapitulo bat ere. Enhorabuena Donostia. Zorionak Donostiari, zinemaldiko langile guztiei, eta aurkezturiko edozein obratan modu batera edo bestera parte hartu duten guztiei. Baina aurtengo edizioko palmaresaren amaierako argazkia egin aurretik, azken film bat aurkeztu nahi dizuet. Sail ofizialari lehiaketaz kanpo amaiera ematen diona. John Crowleyren We Live in Time da. There is something that your daddy and I... There's something that Mummy and me want to... We want to talk to you about. It's a bit serious, though. What's happened to my underwear? Oh, I literally have no idea. So sorry, but do we know each other? Yeah, no. I ran you over. Sorry. It's all right. I'm Alma, by the way. Tobias. We're going to make sure you have the time of your life. Hi. Hi. Probably ought to get going. Who says? Unless you have shit to do, then... I have nothing. Whether we like it or not, the clock is ticking. What's the rush? Because I'm worried that there's a very distinct and real possibility that I am about to fall in love with you.
I'm okay. It's okay, honestly. It's okay not to be okay. It's a lot. Hit me where the heart is. I want to feel where the new start is. This is real. Show me how to love you. Tell me how to hold you. I'll be who you are. I'm not interested in a treatment that accidentally wastes our time. Why are you taking the risk? I can't bear the thought of being forgotten. Show me how to I am guilty of looking ahead instead of right in front of me. At you. Is it? I'm fine to walk, honestly. This is ridiculous. Sorry, okay. You okay? Para presentar la película, contamos Filma con la presencia de su aurkezteko director, hemen dugu John zuzendaria John Crowley. Thank you. It is such an Eskerrik honor asko, to be here to ore present your closing handia ba night hemen film. egotea, We Live in filma Time tells aurkezteko, the story itxiera of two filma people aurkezteko. trying to figure Film out honek the very bi best pertsonei way buruz hitz of egiten spending digu, their bi precious pertsona hauek allotment ahalegintzen of ari time dira, together. hau And you've all been kind denbora enough to give pasatzen us 2 zaien denboralik eta hours of your modu time genian this evening, igaratzeko. and I'm now gonna ask Eta for 2 more minutes, oso atseginak izan dira beren denboraren bi ordu emateko, beraz, eskerrik asko denoi. Eta gainera eskerrik asko Jose Luis Rebordinosi, mila esker gonbidatzeagatik. Zinemaldi zoragarri honetara oso berezia baita, eskerrik asko. Talde osoari horren ondo zaindu gaituztelako, eta beti bezala Estudio Kanaleko taldeari ere eskerrik asko guztiagatik. Lou Reed once sang Lou Reed handiak behin abestu zuen jarri magia pixka bat guztian. Eta badago galera ere film honetan, eta ideia hori asko hurbiltzen da film honen espiritura. Eta orain nahi nuke parte hartu duten mago batzuk aurkeztu lehenik eta behin nire arma sekretua, nire casting zuzendaria, gainera nire emaztea dena Fiona Weary egin diezaiegun ongi etorria. And next we have our wonderful screenwriter Nick Payne. Gainera hemen dugu gure gidoilaria Nick Payne. And last, and by no Eta means azkenik, we have the one and the only baina oso garrantzitsua ere bai, hemen dugu Andrew Garfield antzezlea. Thank you all so much for coming. Eskerrik asko denoi hemen egoteagatik. Espero dut filmaz gozatuko duzuela, Gabon. Orain bai, iritsi da unea zinemaldiaren aurtengo edizioa irudikatzen duen argazkia egiteko. Irabazle guztiak biltzen dituena eta makina bat bitrina apainduko dituena. Ez dakit agertokiak nahiko lekua izango duen. Egundeko ohorea izan da zinema jaialdi hau zuekin guztiekin partekatzea. 9 eguneko ospakizuna izan dugu. Zinema artea hunkitzen gaituzten kontakizunak eta batez ere posible egiten dituzten talentu harrigarriak. Aurtengo edizioak utziriko irudien artean, nabarmentzekoak dira Javier Bardem itzaldunkegarriak, Kate Blanchett Malkoak eta Pedro Almodobarren elokuentzia. Eta gogoratu, ospakizun honek jarraitu egiten du ikusten dugun film bakoitzean, eraldatzen gaituzten istorio bakoitzean, eta amesten jarraitzen dugun zinema areto bakoitzean.
datorren urtera arte. Eta eskerrik asko bihotz. Eskerrik asko.